Bueno, egunon, espero ondo esnatu izana, ja hasiko gara gaurko egunarekin, apura goiz. Maile Quintana nauzue, Kabalako aurkezlea, eta gaur izango naiz mai inguru hontako edo ponentzia hontako dinamizatzailea. Gaurko gaia izango da krisi ekologikoari buruz, krisi larrialdi klimatikoa, eta proiektu txikitalek horrekin dakaten zer ikusia. Eta hortarako hainbat eragile ekarri ditugu, eta izango da apur bat, horako solasaldi bat guztion artean, analizatzeko gaur egungo egoera zein den, eta ikusteko nolakoan panorama, ezta? Bakoitzak botako digu berea, eta beraz, preso balin zaudete denak, adi, entzutetxu, gogotxu, hasiko gara. Beraz, bakoitzak bere burua aurkeztuko du. 5 minutu dakazu, Nork nahi du hasi? Norbaitek hasi behar du? Venga, hasi. Haupa, ni Odei naiz. Esan behar dutazteko suplente moduan natorrela. Teoria sukar horiko beste kide bat etorriko zen, baina atzo gaixotu zen, eta orduan atzo gauean enteratu nintzen, etorri behar nintzen, orduan, ulerkorrak izan, agian diskurtsoa momentu ematen espaldin bada oso koherentea, eta, sukar horia Bilbo aldean edo Bizkaia mailan antolatuta dagoen kolektibo bada, eta krisi ekologikoa lantzen saiatzen gara perspektiba global batetik. Eta, bide horretan, hainbat dinamika ipinitugu martzan, bere garean supersurraren kontra, COP26aren arira ere dinamika bat Bilbo mailan, orain argindarraren presioaren igoera lantzen ari gara, eta horretan ibiltzen gara. Ni Balen naiz, ni nator Araba Bizirik plataformaren ordezkari bezala. Araba Biziriken gaude hainbat egitasmo, gaude Arabako mendiak aske, dago HTren aurkako plataforma, baita enpresa agroalimentario berrien aurkako plataforma txiki bat eta fotovoltaikoen aurkakoa ere. Hala ere irekia dago beste eragile batzuk sartzera, dauzkagu kontaktuak adibidez eukaliptoaren aurka borrokan ari direnekin, hor Aiaraldean edo eta hori, orain gaude tope, prestatzen manifa bat egingo duguna maiatzaren 14ean, hitzaldiak, eta gure borroka edo lurraldearen defentsan da, ez? Pixka bat orokorrean gero eragile bakoitzak esplizituki bere arloa lantzen du, ez? Baina orokorrean lurraldearen defentsan. Apa, egunon, ni ekin naiz, bastandik heldu naiz, eta Arostegian kontrako mugimenduan kide naiz, eta, proiektuak nola historian nahiko luzatu den, mugimendu desberdinek egon dire unen kontra, eta eragile desberdinek hartu dute proiektunen kontrako borrokan parte, eta orden pixketu lertzeko gure mugimendue kontatiko batzuet gainetik nola izen den historian zehar proiektu hau, ez? Ailegatu ziren 2000 urte inguruen, hasieran hotel bat iteko proiektuekin, Lekaroz herrien, Baztango herri txiki batean, 350 biztanle dituena, eta historian zehar proiektunek izentu aldaera haunitzez. Eta azkenean 2008 inguruen atrazen azken proiektuen gero izantu aldaera txiki desberdinek, baina orokorrian izango zen hotel bat itia, Lekarozen, golf zelai bat, 8 zulokoa, eta proiektu urbanistiko bat 228 etxekin. Horrek karko zuen ondorioakin Lekaroz bezalako herri txiki batean, 350 biztanle bakarrik izanik. Eta herrie beti agertu deunen kontran, bai Lekarozko herrie, bai Baztango herrie, ekimen desberdinekin dire unen kontra, herri galdeketa intzen Lekarozen, Baztan bailaran ere bai, gehiengo atrada kontran beti, Baztanen 180, eta udala kontran zagon ere bai, Baztango batzar orokorra, baino Nafarroako gobernuek hartu zen bere gain proiektu hau, PESIS baten bitartez, hoi da, labur bilduz, gauze teknikotan sartu gabe, Baztango herritarrei eta Baztango udalai bere eskumena eta erabakitzeko eskubidea kentzea, eta proiektua bihurtzea Nafarroako gobernuko proiektu bat bezala, ez? Eta, haunitz luzatu gabe,
azken urtetan sortu dugu mugimendu hau, Aroztak mugimendua, elkartu gara Baztango Gazte Asanblada eta orduan arte egon den mugimendua Aroztegian kontrakoa, eta azkenean lortu dituzte beraiek permiso guztiek eta azken urtetan orain dela 2 urte sartu ziren ja obrak itera, eta guk mobilizazioak ingintuen, obretan sartu ginen, eta akanpada baten bitartez lortu gintuen obrak gelditzea, ez? Eta orain puntu hortan gaude, eta baginakien bezala errepresioa etorri da, gero kontatuko dut pixka bat, eta beraien arma nagusia hori da, errepresioa, eta auziperatua gaude, 10 pertsona, 10 pertsona hasieran, orain 7, eta epaiketa izango dugu, eta hori gero ja luzatuko naiz gehiago, sobera naizela luzatzen. Vale, ni xone, Lorrizoko atxeteko lantaldetik nator. Lantalde nahiko berri bat gaz, alandabe aipatu behar da, Lorrizoko atxetean kontrako mugimendua, proiektua hasi izan momentutik oindala urte nahiko txo, oso indartxu egon dela herrian, baina azken urteetan bai egon dela pizkat berakada bat. Eta arduen gazte talde bat, pandemian garaian ikusita kuarentenan egon bitartien obrak topera hasi ziela Lorrizon, erabaki gendun txetik urten ginenean, lantaldea berriro be martxan ipintzea eta berriro be gai hau berriro be hartzea. Kontuen eukin da Lorrizo izango dela Idriga Baska horren erdiko puntua, uste gendun guztiz beharrezkoa dela borroka hau herrian berpiztea, eta bai aipatzea badekogula harreman zuzena eskualde mailan batez behatxondo eta Abadinoko herrizegaz. Bale, eskerrik asko zuen aurkezpenengatik, orain badakizu apur bat zer agia euskagun hemen, eta basartuko gara ja galdeketen fasean. Hasiko gara sukarroriarekin, jarraituko odeiekin hasiko gara, lehenengoa, eta gainera bai. Odei, sukarroriaren horrezkaria. Lehenengo galdera. Maten du bertsoa gautako etela, baina ez. Krisi sozioekologiko baten erdian gaudela azpimarratzen duzute. Zerk ezaugarritzen du? Euskal Herrian ze forma hartzen du krisi ekologiko honek? Hau saiatuko naiz laburtzen, azaltzen alik eta laburren, baina esan dut, guk krisi ekologikoak pluralean lantzen ditugunean gure itzalditan, ordu bete izaten dugula azaltzeko, orduan, laburki saiatuko naiz zenbait zertzera ematen, ez? Eta ulertu behar duguna, hasteko kontzeptu moduan da, gaur egun bizitzen ari garena eta bereziki datozen hamarkadetan biziko duguna dela, kapitalismoak talka egingo duela munduaren limite biofisikoekin. Kapitalismoan azkenean erlazio sozial dominante da kapitalarena, eta erlazio sozial hau ainarritzen da etengabeko akumulazioan. Orduan kapitala denbora guztian berbalorizatu behar da. Hori, karo, teorian ekonominali neoklasikoek eta aztertzen dutenan egoera ez dute, hasi daiteke infinitor arte kapitalismoa eta gainera hastea zer positiboa da, baina gero segertatzen da. Munduko baliabide fisiko eta materialak finitoak direla, mugatuak direla. Eta hor, bai ala bai, kontraesan bat emango da kapitalismoa eta limite biofisiko horien ari da. Eta, hau ja, 30. hamarkadan eta bar, teorizatu zen, ezta? Eta esaten zen, etorkizunean hau gertatuko da. Gaur egun ja, ari gara horren antesala edo ja bizitzen, ezta? Eta hori ze bi faktoretan bereziki nabaritzen da edo, ze bi krisi ekologiko azalduko ditut hemen, gehiago daude, Balde batetik, materialen eta erregai fosilen eskazia eta finitotasuna, eta beste alde batetik, klima larrialdea. Orduan, materialei eta erregai fosilei dagokionean, zer gertatzen da? Gizadiaren historiaren parte handienean, gizakiaren ekonomia lehen gai organikoetan oinarritzen zen. Pentsa dezagun egurra, lastoa, gero, erabiltzen ziren organikoak ez ziren zenbat baliabide, baina oso ugariak direnak, buztina, harria, baina zer gertatu zen 18. 19. mendean industrializazioaren hasierarekin eta kapitalismoaren sorrerarekin ere hor aztertu beharko zen, nahiko paraleloan doazela, segurazki elkarra lotuta, ez da? Zer gertatu zen? Orduan ja hasi zirela, hainbat baliabide erabiltzen ja ez direnak berriztagarria. Egurra, zuk baso bat daukazu eta egur hori hazten doa, orduan etorkizunan ere egurra eukiko duzu. Janariarekin gauza bera, zuk landatzen duzu, eukiko duzu, ez da? Zer gertatzen da petrolioarekin.
gazarekin, burdina, kobrea, orokorrean gaur egungo gizartea oinarritzen den lehen gai guzti horietan, horiek finituak dira. Orduan bai, orain historian zehar ikusi izan dugu zelan, euren ustiapena gero eta handiagoa izan den, orduan, karo, badirudi horri bakarri behiratuz, etengabe jarraituko duela azten, ez da, baina badakigu, horiek finituak direla. Hor, normalean, hau asaltzerakoan hitz egiten da piko kontzeptuari buruz, pik ingelesez, peak oil normalean, ez, eta hori zer da. Bazuk edozein lehen gain finito, azten zara ustiatzen, eta gero eta gehiago ustiatzen duzu, ez da, baina hori momentu batean jaltzen zara estrakzio puntu gorenera. Horri ditzen zaila pikoa, eta gero ordutik, karo, lehen gai hauek ez dira egun batetik bestera, batean desagertzen, baitxik, eta doaz, gero eta zailagoak bihurtzen dira, hauek ateratzea, gero eta reserva gutxiago daude, eta reserva horiek ere kalidade txarragokoak dira, orduan, prozesu zer da, gero eta zailagoa dela ustiatzea, eta orduan, euren ustiatzen maila, berantza doala. Hau aspaldi teorizatu dela, eta berez ja gaur egun ari gara heltzen zenbait materialen pikora. Zenbait ikerlari jasaten dute petrolio konbentzionalaren pikoa heldu zela 2010 inguruan, eta petrolio guztien pikoa, hor petrolio konbentzionala da ohiko petrolioa, eta petrolio konbentzionala izango zen frackinatik eratorritako petrolioa, arenas bituminosas, petrolio astuna ja kalidade txarreko petrolioak, ez da? Ikusten duguna, petrolioaren pikoa segurazki hamarkada honetan jasoko dugula, eta zer gertatzen da? Gure gobernuak urteak eta urteak daramatela berba egiten transizio ekologikoari buruz, ez da, teorian, baina 80 hamarkadatik hazkunde sostengagarria da helburua eta bide horretan daude teorian, baina realitatea da material guzti hauen ustiapena urtez urte handituz joan dela. Eta berez hau, era oso argian ikusi da azkenengo asteetan. Zer ikusi dugu? Errusia eta Ukrainian arteko gerraren ondorioz, erregai fosilen presioa asko handitu dela, eta hori ikusi dugu ja gure ekonomiako hainbat sektore estrategiko zelan gelditu behar izan diren. Arrantzaleak adibidez, ez dira joan arrantzatzen, garraiolariak hor greba batean daude. Eta hainbat industria elektrointensibo, zementerak, altzairuaren fabrikak eta bar, geldi egon dira argindarraren presioaren igoeraren ondorioz, ezta? Eta horrek garamatza, hau da apur bat materialen krisia da deitu alduguna, eta beste krisia zen izango zen klima larrialdearena. Oso estuki lotua dagoena, azkenan klima larrialdea igual, ezagunagoa da, eta laburrago salduko dut, baina zer gertatzen da. Erregai fosilaren errekuntzaren ondorioz bereziki, atmosferan dagoen CO2 eta beste berotegi efektuko gazen kontzentrazioa asko handitu da azkenengo urteetan, eta hori ari dira egiten munduko sistema klimatiko aldatzea, eta munduko temperaturak berotzea. Horrek dakartzan ondorio negatibo guztiekin. Eta hau askotan tratatzen denean, arazo zientifiko baten moduan tratatzen da bakarrik, ez da, eta egia da, horatzean zientzia dagoela, ikusteko zelan hau benetan egia den eta aztertzeko fenomeno horrek zelan ere ingo digun, horatzean ere arazo politiko bat dago. Izan ere klima aldaketari buruz, 19. mendearen hasieran edo 20. mendearen hasieran, zen ezagutzen klima aldaketa, ez da, orduan esan dezakegu, hor normala da erregai fosilak erretzea, ez genekin zer gertatuko zen, ez? Kontua da ja, 70. hamarkadan ja zientzialariek hasi ziren abizatzen, 80. hamarkadarako ja kontzentzu zientifiko nahiko sakona zegoen, eta 80. hamarkadan teorian kontzentzu politikora ere heldu zen. 80. hamarkadan ja egon ziren lehenengo nazioarteko konferentziak klima aldaketaren arazoa lantzeko, eta hor teorian erabaki zen, arazo honi aurre egin behar zitzaiola era global batean, ez da? Baina zer gertatzen da? 1982tik gaur egunera, azkenengo 30 urte hauetan, emititu diren CO2-en isuriak, ja gaur egun direla, ordura arte, industrializazio osoan zehar, isuri zirenak baino handiagoak. Horan ikusten dugu hau ez dela jakintzaren kontua, bezik eta kontu politiko bat dela hor, zelan amaitu gure gizartearen adikzioarekin erregai fosilekiko. Eta unostak ja luzatzen ari nahi zute dut, ez? Agian horrekin lotuta ere, egunerokotasunan nola egiten digu esan duzun guztia gazte hori. Hori, honen aurrean, karo zer ikusten dugu, ja, lehen esan dudan moduan, orain arte, gobernuen plana ze izan da, guazen hau atzeratzen, ez dugu ezer egingo, hitz egingo dugu asko jasangarritasunari buruz, baina funtzioan ez dugu ezer egingo, ez da, baina ja ari gara ikusten, ari garela honen ondorioak jasaten. Azkenengo astetan ikusi dugu zelan, erregai fosilen presioa izugarri handitu den, argindarraren presioa izugarri handitu den, eta karo, eredu honek nori eragiten dio bereziki, planteatzen den gertatzen den honek. Langile klaseko sektore zaugarrienei, horiek egertzen dutela, erregai fosilaren, argindarraren, elikagaien igoera. Eta hor barruan kokatu behar dugu ere, gaztedia delako bereziki sektore prekarioena eta berez kolpatuna izango dena, eta gainera,
gaztediak ere dauka beste faktore bat are gehiago eragingo diona dela, ez duela bakarrik gaur egungo egoera sufrituko, baizik eta ere, momentuz, beltza agertzen zaigun etorkizun hau ere sufritu beharko duela. Oso ondo, eta mugimendu ekologista berri bat behar dugu orduan Euskal Herrian? Nondik hasi beharko ginateke hau sortzen, zer ardaztu beharko luke mugimendu hau? Nire ustez zalantza barik behar dugu mugimendu ekologista berri bat, hortik nire ustez fundamentala da alde batetik relebo generazional egotea, izan ere Euskal Herrian bereziki indar handia ukizuen mugimendu ekologistak nuklearizazioaren garaian, ez da sortu ziren erakunde historikoak, eguzki, gero eki, ordutik ekologista martxan bihurtuko zena, ordutik erreleboa falta izan da mugimendu ekologista global baten, ez da bai egon direla borroka konkretu oso potenteak, HTren aurkako borroka ukizuen indar handia bere garaian, Itoizen aurkako borrokak, hemen Araban frakinaren borrokak adibidez mobilizazio oso potenteak eta indar oso handia atera zuen, eta gaur egun ere badaude horrelako mugimendu sektorialak, baina gure ustez bai behar dugula mugimendu potenteago bat, gazten presentziarekin eta kapazitatea daukona benetan rumbo aldaketa bat eragiteko gaur egungo egoerari, ez? Bale, eskerrik asko eskerrik asko Sukarroria, oso ondo azalego. Orain hasiko gara, HTren kontrako mugimenduekin, bazkaguk mugimendu batzuk kontra, beraz, mikro hau Bueno, orduan, zein lotura dago krisi ekologikoa eta AHT moduko proiektuen artean? Bueno, nik uste dute galdera hau ulertu behar dela pixkat proiektu honen norakoa, ez? Osa, HT-an estrategia nagusietako bat, bai izen da herritarroi informazio falta, herritarren informazio falta oso nabarmen bat. Proiektua boin dela urte asko sortua izen zen, eta hasieratik saldu dabe eko-friendly hitzaren salmenta hori, ezta? Osea, zelan proiektu hau izango dan pizkate inguru giroakin oso respetagarria, baina hitz polit asko saldu arren gero kriston informazio falta egonda, bai ekonomikoak, bai proiektuan norabidean ingurukoak, baina batez be gas isurketen eta bestelako klimari lotutako beste datu askokin, ezta? Horren adibide asko izeten die, HTA saldu dozkue trasau zuzen bat izango bazan moduen, baina askotan eskutatzen dabe trasau zuzen horretara iristeko behar duguzen beste norabide guztiak, ezta? Horrekin batera, espropio da bezen terreno guztiak, horren baitan baso eta lurreremu berde asko egongo zienak, kamioien pasoak adibidez gure herrian, gure eskualdean batez be momentu honetan pasada bat izaten dabiz, baimen barik zirkulatzen dabe herri zentroetatik, adibidez atxondoko kasuan, eta datu guzti horrek eskutatzen doazen enean, bitartean ipinten daben titularra izaten da, hori inguru giroarekiko errespetagarri izango dan proiektu bat izango dela, ezta? Orden nik uste dute hori lehenengo jo puntuan ipinita, gero bai aipatu barra dau trasaba egiteko zenbat aldaketa egon dizen, ezta? Hasiera baten ametik jumar zan, gero ametik, baina karo, ametik juteko hain, bueno, pues quito un poquito de terreno por aquí, lo pongo por allí, gure errekak bai azken aldian danak utxatuta agertzen hasi diez, iturburu asko bai urbarik gelditzen dabiz obren ondorioz, ez? Eta gehitzen goazen inean olako datu asko, ikusten dugu zelan gezurretan oinarritutako proiektu bat izen dela. Bai, eta zuen proiektu azken finean bada proiektu txikitzaileen kontrako borroka bat. Zuen borroka nola uztartzen da krisi ekologikoarekin edo olatu ekologistarekin, eta zein ikarpen egiten dio olatu ekologistari? Bueno, nik uste dut bai oinarritzen dela pizkate kontsumo ereduko gizarte honetan, ezta? Elite konkretu bateri bideratutako proiektu bat izango dela, orduen oine aipatuko dute lotura, baina uste dut ez dela bakarrik krisi ekologikoa gaztekon, lotura badekon proiektu bat, ez? Krisi askori eragiten dutzen proiektua da. Hori, saltzozkoen Parisekin lotura bat eukingo gendula, momentu honetan lotura hori oso irreala dana Frantziak bertan bera itxi dauelako momentu honetan
bere traza, orduan momentu honetan geldituko da hiriburuen arteko lotura baten moduan. Kontuan eukin da hori, 10 minutu aurreztuko dugu zela, baina ze presiotan, ez da? Eta nik uste dut atxetean borrokak baidekola logika bat, aparte de proiektu hau gelditzean, ezta? Eta ulertu behar dugula proiektu hau ez dauela galduta eta Euskal Herrian bertan trasauan euneko oso txiki bat amaituta dauela. Orden ez dela borroka galdu bat, azkenean ustot badauela sentsazio hori eta ez dela egia. Baina proiektu honek edo atxetean lantalde honek baidekola bai alternatibei begirako ikuspuntu bat, ezta? Eta atxondo izan aurreko udako akanpalekoan, atxetean kontrako akanpalekoan logika bai pizkat horretan datza. Osa, ez dela bakarrik proiektu hau amaitza baizik eta bizi dugun kontsumo masibo honen garai honetan alternatibak sortzea guzti horri. Eta uste, nik pizkat hortik lotuko neuke aldera hori. Mila esker izone, ikustek egorruna atxetearen kontrako mugimenduak badaukala orainik zer egin, eta eskerrik asko. Orain jarraituko dugu beste proiektu txikitzaile batekin, Arostegiaren kontrako mugimenduarekin. Arostegiaren proiektuak kalte ambiental eta sozial handiak eragingo ditu baztanen. Zeintzuk dira kalte hauek? Bai, Arostegiek arkotuen kalteak guk banatzen dugu 3 zatitan. Alde batetik egongo ziren kalte soziodemografikoak. Azkenean errealitate bat da baztanen herriek txikiek direla, biztanle gutxikoak, 300-400 biztanleko mediakin. Eta proiektu honek arko zuen proiektu urbanistikoak 228 etxekin izango zen 750 biztanle berri sartzea herri txiki hauetako batean, ez? Horrek karko zuen baztanen 16. herri bat sortzea. Azkenean baztan 15 herriz osatua dago, eta 16. herri bat ekarriko zuen. Honek eragingo zuen baztanen, alde batetik baztango antolaketan, baztanen herrietan batzarrez erabakitzen dire, erabaki guztiak batzarretan hartzen dire, eta Lekarozko batzarrean etorriko ziren biztanle berri hauek gehiengoa izango zuten, eta boterea handia izango zuten, bailarako erabaki haunitzetan. Bertze alde batetik, baztanen dugun paisaia historikoa hautsiko zen proiektu honekin. Azkenean baztan zementuz bete nahi dute, eta beti gure altxorra izen da, gure paisaia, gure kultura, eta unekin hautsiko zuten. Bertze alde batetik, olako biztanleria gorakada unekin, ditugun zerbitzuek eta saturatuko ziren. Azkenean osasunetxeak, eskolak, eta dena berritu beharko zen, eta zerbitzu askoz ere gehiago sortu beharko ziren. Gero baztanen betitik izan dugu, edo azken urtetan, etxe bizitzakin problematika handi bet. Herri gehienetan etxen porzentajea handi bet utxe dago, edo bigarren etxe bizitza bezala dago, eta etxe hauek guziek iteak ez dugu inungo zentzuik ikusten, ez? Bertzaldetik aiztio nahi petu bezala, hizkuntzaldetik eta kulturaldetik txoke handi izango zen. Azkenean etxe hauek eta proiektu hau ez dago prestatue baztango jendian dako. Azkenean turismo basatibet ekarriko zuen eta dirudunen turismo bat. Eta honek harko zuen, kanpoko jendia etortzea, bertze hizkuntza batekin, bertze kultura batekin, eta baztango kulturakin eta hizkuntzakin txokea handi sortuko zuen. Bertze alde batetik, baztanen dugun turismo modeloa ez da honekin bateragarria. Gure turismoa da turismo historikoa eta paisajistikoa, eta honek harko zuen aberatzen turismo bat, golfera jokatzera etorko ziren 4 pijo, argi erranta, eta, kalte soziodemografikoen aldetik, hoi da orokorrean, ez? Gero, kalte sozioekologikoak, ez? Azkenean, bereik proiektu egin nahi duten eremuen, bestutako espeziak daude, bai fauna, bai flora, eta suntsituko zuten hoi denakin, ez? Proiektuen barrien ere sartzen da golf zelaia, eta golf zelai bat mantentzeko
toneladaka kimiko bota bar dire, ez duzu imaginatzen zenbat, ze aztanen dugun biodibertsitateakin flora aldetik, kultibo monoespezifiko bat mantentzea, golfzelai bat den bezala, belar mota batekin bakarrik mantendu barko zen, eta hori mantentzeko kimiko pila bat bota bar dire, ez? Horrek arko zituen kaltekin, inguruko biodibertsitatean eta lurrazpiko uretan. Baztanen beti problema izan da, urarekin, herrietan ure potablea lortzeko problemak izan dire, eta kutsadura latza ekarriko zuen unek uren aldetik behiritute, ez? Eta, bukatzeko gero, azken kaltea bezala, proiektu unek bere barne hartzen duen espekulazioa, ez? Espekulazio, proiektu hau ez da proiektu turistiko bat, proiektu urbanistiko espekulatzaile bat da, herritarren lurrek ebatzi nahituzte eta ebatzi dituzte ja, eta gero lurroiek bir kalifikatu, ez? Lurroiek dire nekazal lurrak, eta etxeak eraikitzeko lurroiek bir kalifikatu behar dire urbanizable bihurtuz, ez? Eta honek, datu bat botatzeagatik, ekarriko zuen lurroiek balio dute, Aroztegiko lur guziek balio dute 800.000 euro, eta bir kalifikatuz 36 milion eurotara pasten da beraien balorea, ez? Paper bat firmatuz. Hoi da, 36 milion euro horiek, jauz ordaindu gabe beraiek, sakelera sartzea. Eta, hoize. Haude kalte handiak orduan. Eta orduan, proiektorekin aurrera egiteko zezaltasun ikusten dezute herritarren aldetikan. Nola egin behar dugu pedagogia herritarrak atxikitzeko, ze argumento erabili behar dira hortarako, ze lan egin behar da hortarako? Alde batetik, jakin barra da proiektu honen promotoreak Baztango jendea bera dela, eta honek hartzen du Baztango jendean artean eta beraien inguruko jendean artean posizionatzeko zailtasun hori, ez? Azkenean herriko kontuak denek badakizkigu, ez? Familia kontuak eta dena hola erabakitzen da. Orden, hoi alde batetik, gero bertzaldetik, guri botatzen dagote beti, holako mugimenduei, denan kontra gaudela, erten dagote, ez? Denen kontra gaude, ez dugu alternatibaik eskaintzen, baina proiektu honek badu bere alternatiba. Azken finean da, bertako nekazaritza eta abeltzaintza mantentzea, ez? Bereik suntsitu nahi duten eta suntsitzen ari diren nekazaritza eta abeltzaintza hoi, ez? Eta azkenik, beraien arma handiena da gure zailtasun bat, ez? Beraien arma handiena zein da? Errepresioa. Azkenean kusi dugu, beraien nola jokatu duten, proiektu honen historian zehar, kontra agertu diren eragileen eta pertsona individualen kontra gandire, judizialki, multa ekonomika handiek sartuz, epaitegietara deituz jendea, eta honek hartzen du, jendeak beldurra izatea, ez? Beldurra izatea, azkenean multa ekonomika horiek handiek baitire, eta kartzelaren mamua eta ere beti hor baitago, ez? Baina, egia erran, Baztanen erran barra da herritarren gehiengoa hala ere kontran dagola, eta ez dela ise beldurtzen olako mehatxuekin, ez? Eta pixka. Eskerrik asko eki, eta eazen muzoan Aroztegirako baitere paiketa da dana. Eta, azkeneko eragileak enitzen dugu, Araba bizirkekoa. Eskerrik asko. Beraz, zein da gaur egungo Araban dagoen errealitatea? Nola eragiten du krisi klimatikoak? Araban gaudenez, pentsatzen dut jendeak ezagutzen duela pixkat Arabako lurraldea, ez? Agian Baztanekin gertatzen den bezala, ez? Arabak duen gure ustez altxorrik handienetakoa da bere lurraldea nola konserbatuta dagoen edo egon den orain arte, ez? Hori da, Arabako lurraldea normalean terreno edo komunalak izaten dira, herrien eta kontzejuen
babespean daudenak, ez dago eremu pribatua handirik, eta horrek ahalbidetu du hori, ez, kontserbazio egoera nahiko desentean egotea, ez, beste lurralde batzuk konparatuz, ez. Eta orain ze gertatzen ari da, orain dago sekulako mehatxua horren aurka, ez. Daude proiektu pila bat, astero sortzen dira proiektu berriak, energia berriztagarrien inguruan gehien bat. Bai esan nahi dudana da, aldez aurretik ez gaudela energia berriztagarrien aurka, ez. Gauza da, non, nola, eta oraintxe datozen bezala, behintzat ez, ze azkenean kolokan jartzen ari dira ingurune hori, ez, ondo mantendu da izan dana, eta ez dute inolaz ere kontutan izatzen inguru giroa edo nola babestu behar dugun lurraldea, ez. Krisi klimatikoak baino gehiago nik uste gure mugimenduan eragina izan duela bai pandemiak eta baita krisi energetikoak, ez. Gehien bat, pandemiaren aurka borrokatzeko edo Europatik datozen funtsen inguruan, bai, Europak jarriko du diru pila bat pandemiaren eraginei edo aurre egiteko, energiaren alorrean 140.000 milioi datoz Espainiara, ez? Eta diru horren atzetik betiko enpresa handiak, ez? Hor doaz horren bila, beti bezala ahalik eta mozkin handienak izateko epe laburrean, ez? Eta hori lortzeko berdin zaie nola, non edo zer suntsitzen dugun, ez? Astero datoz proiektu berriak, aste honetan uste izan dirala 4 proiektu berri, ez? Eolikoak eta fotovoltaikoak ere, elikagaien industria horiek ere sartzen ari dira, eta Arabak daukan arazoa oraintxe da ez dagoela arau zehatzik, ez? Egontzan PTS edo lurralde plan, energiaren PTS-a, plan territorial sektoriala egontzan, bertan bera geratu zana 2009 inguruan Euskal Herri mailan, eta Araba mailan bai egontzan mugarri plana 2020 arte, non arautzen zen edo behintzat babesten ziren eremu batzuk, ez? Hori iritsi izan bere epe mugara, eta oraintxe ez daukagu araurik, orduan enpresak sartzen dira sako, ez? Proiektuak aurkezten, eta inguruko eztabaida ez da sortzen plana aurkeztu arte, ez? Bitartean tramitatzen dira proiektu horiek. Eta hori, lana da latza, ez? Bakarrik jarraipena egiten proiektu bakoitzari eta nun kokatu behar diran, eta horri aurre egiteko lan latza da, eta sekulako mehatxua, ez? Nik uste nolabait indarra egin behar degula, ze bestela urrungo belaunaldiei dutzeko dieguen Araba, beste Araba bat izango da, erabat industrializatua, ez? Eta urrengo belaunaldiei Araba, orain, nahi dugun Araba usteko zabaldu barko da borroka ekologista, ez? Nola zabaldu daiteke Araban borroka ekologista? Guk nik hortan uste dut ari garalea, ez? Leheno hasieran komentatu dut, eragile ezberdinak ari dira lanean, eta adibidez, gure Araba bizitiken barne dagoen Arabako mendiak aske, ez? Hasi izan Iturrieta eta Arkamoko proiektuen aurka, sortzen talde txikiak Lautadan edo Mendialdean edo, eta pixkanaka talde horiek kohesionatzen joan dira, ez? Oraintxe dauzkagu talde txikiak eremu ezberdinetan, ez? Hor proiektuak sortzen diren lekutan, ari gara saiatzen proiektu bat dagoen leku bakoitzean talde bat sortzea, eta gero koordinazio talde bat daukagu Araba mailan, ez? Hori Arabako mendiak askeen baitan. Arabako mendiak aske dago Araba biziriken barne, HT-rekin edo fotovoltaikoen aurkako borrokarekin, eta ez? Orduan,
gure ustez hori da pixkat eredua edo jarraitu beharko genukena, gero agian Euskal Herri mailan ere antzeko zerbait egiten, ez? Eragile bakoitzak dauka bere independentzia, baino denak gaude koordinatuta, ez? Beharko litzake agian jende gehiago eta indar gehiago egitea, ez? Eta gehiago kaleratzea agian, baina, bueno, ari gera, nik uste ikusiak gehala, manifa egin genuen urriaren 23an nahiko jende etorri zan, orain daukagu manifa maiatzaren 14ean, eta bueno, nik uste jendea hurbiltzen ari dela gehiago eta gehiago honetara, ez? Mila esker balen, mila esker, arabak bizirik iraundezan, oso ondo. Horrela amaitu dira galdeketak, eskerrik asko guztiei.